Komunitatea, norbanakoaren errealitateaz gain, antzeko interes eta ezaugarriak dituen gizataldea da. Talde modura, ekimenak eta jarduerak aurrera eramaten dituena. Jarduera horiek mota ezberdinetakoak izan daitezke, tokiko ohitura eta kulturaren adierazle. Kirol eta jolasetara bideratutakoak, sorkuntza artistiko eta simbolikoak, edo taldearen bestelako behar material eta ez materialak asetzera bideratutakoak. Beti ere, herrigintzaren bitartez. Orduan egiten da komunitate bat sendo, bere bizimodua aurrera eramateko beharrezkoak direnak elkarrekin kudeatzeko gai denean. Elkarrekin. Helburu horiek dituen proiektu bat sortu da Herreran. Herrerako sukalde izenekoa. Auzoko elkarteekin lankidetzan, bizitza erdigunean jarri eta auzotar guztion biziraupenerako funtsezkoa den elikagaien prestaketara bideratutako kontsumo kooperatiboan oinarritzen dena. Goizean, tokiko ekoizleen produktuak prestatuko dituzte sukaldariek, eta bizpahiru arratsaldetan prestatutakoak jaso erabiltzaileek. Parte hartzearen bitartez zerbitzua etengabe egokitzea bilatuz. Naturarekin sintonian, jasangarritasun irizpideekin eta janariaren kontsumo zikloa itxiz, tokiko produktu osasuntsuak eskuragarriak diren preziotan lortzea bilatuko da. Inklusio irizpideak tarteko, auzoko harremanak sendotuz eta euskararen bizitasuna auspotuz. Irabazi asmorik gabeko iniziatiba. Mozkinak, ekimenaren hobekuntzara eta auzoan antzeko proposamenak sustatzera bideratuko dituen. Auzoko zerbitzu bat, denon beharra elkarrekin kudeatuz denok ateratzen garelako irabazi. Hilabete bateko probaldian parte hartzeko prest? Ekimenaren berri modu zehatzagoan emateko eta hura auzotarroi egokitzen hasteko asmoz, 2 bilera hitzordu jarriko dira. Etorri hoberen datorkizun horretara. Inguru giroagatik, auzotarrengandik eta norbanakoentzat animatu zaitez ekimenean parte hartzera. Emazu izena gure webgunean. Auzoko zara,